Ez, hobeto da gara goian edo igota jetxi. Nik uste igota jetxi. Ez igota jetxi. Niko igua bakarrik erabildu. Bai, zu hasi. Bairo... Bueno, akaixo, egun ondan hori, eta ongi etorri gaurko enpresarianeko foro hontara. Ni Nora naiz, eta gaur hemen egon naiz jente diferentiak batera saio hau dinamizatzen, eta, pixkat galdera botatzen, ikusten aber, nondik zaitu egun hemen ikusten zaudetenak eta etxean zaudetenak entretenidu behintzat, eta interes hori piztu. Orduan, lehenik eta behin eskerrak ematia hau posible egin dozuendan hori, lehenik eta bai Euskarari elkarteari honen antolaketagatik eta beti fundazioari baitza, eta gero bat horrezatzen da hori. Ikusle, jarraitzen da zaudetenak eta beste izlari hori baitza. Orduan, hori, pixkate kokatuko zaitxue zergatik indan gaur foro hau, zein da bere helburua, eta gero ja, ni isilduko naiz eta zueri. Emango dizu betitza hori da eta importantiena. Orduan, azkenean gaur badakigu non gauden ez, eta orduan, pixkat gaixaren hondikan jungo da. Kirolari buruz jardungo dugu, alde batetik kirolan inguruan daudela geratze aukerak azaleratzeko, eta bestalde kirola munduan murgilduta egotiari esker, barneratzen dian balio horiek azaleratu eta ikusteko zer eragin daukaten gero, gure bizitzetan, gure aukeretan, eta bar. Orduan, azkenean foro hau antolatzen da urtero, ez? Joazan urtean beste bat ere bai egin zen, merkegarri kasu horretan, eta gaur, enpresarian proiektuan barruan dan ekimen hau, kokatzen dira. Orduan, ja horrekin nabilela, ere dakagu Amaia Txukarro, eta bera bai Euskarari elkarteko teknikarizetako bat, eta berak ingo diogu sarreria, zer dan bai Euskarari elkartea, zergatik, nun kokatzen den, eta ongi etorri. Egunon guztioi, eta mila esker etortzeagatik. Lehenengo eskerak eman atletik kluari espazio ozteagatik, fundazioari elkarrekin fora antolatzeagatik, atleoneri posturatzeagatik, parteatzeagatik foroan, Mikel Lanbide eskolai gonbidapena onartzeagatik, eta bataian bestalde zagoetan guztioi foroan parteatzeagatik. Bai Euskarari elkarteak lan egiten du Euskal Herri osoan, gure ibilbidea hasi ginen ziurtagilearekin, eta horrekin batera eta beste proiektuekin gure helburua da alor sozioekonomikoko espazioak euskaraz betetzea eta euskara sustatzea. Orduan, helburu horrekin, enpresarian da proiektu bat, eta bertan ekimen desberdinak daude. Enpresariaren helburua da, bai profesionalak, langile izango zaretenen artean ere sareak sortzea, eta zuentzako edo interesgarriak izan daitezkeen gaiak euskaraz lantzea. Eta hori da gaur, hemen egingo duguna modu batera.
Bestalde nahi genuen aipatu, eta uste dugu zuentzako interesgarria izan daitekeela, eta baita materian bestaldean zaudetenentzako lansarean.eus lanataria, agian seguraski laizter edo lana abiatu behar baldin badezute, lansarean da Euskara hutsean dagoen lanataria, eta, bertan dagoeneko 6.600 eskaintza daude, eta, lansarean.eusen sartu, eta hor, begiratu dezakezute informazio guztia. Eta bestalde, euskarari.eusen, beste proiektu guztia daude, eta hor ikusiko dituzu ere informazio osoa, irudiak eta gaurko ekitalia enpresarean.eusen ikusi dezakezute ere bai. Eta, eskerrak ematea, eta espero dugu gaurko adibideekin, esperientziekin eta asko ikastea, eta zuen laneratzean edo modu batera lagundu alizatea. Oso Maia, eskerrik asko. Ez dakit ondo entzun dio zuen, baina ni lehenengo apunte jarriko nuke, hemen txodetenontzako. Azken aipatu gara lansarean hori, oso interesantia izan leke, eta, nik izan dut, arrunde bizitatikan, eta lehen burukak ere, eta azkenean betiko topiko hori info-jobs, hor dago. Baina Euskal Herrian lansarean dakago, eta ez dut dizuet, nik horrela gatzen dut, Zebaldo batzen dut basan ja, guiz dalako, apunte hori itxeko. Así que, eskerrik asko Amaia, eta pizka saltiko bestaldera, hemen dakago horrekin Igor Arenata, eta, Igor, ongetorri bera aldetik fundaziotik dator, eta, ikusi lehenengo pizka zure aurkezpena, zuri bat izutetza, eskerrik asko. Eskerrik asko, bai. Egun ondanoi eta mila esker etortzearren, garrantzitsua da espazioa danona izatea eta kasu honetan Atletik Klubak atia zabaltzea, jende asko espazio honetan ezadete egon eta zelaian izta. Orduan guretako garrantzitsua da elkarlanian itia, oso importantia da parte hartzia, horretarako dauko Igor horreta galderaren bat badau mikrofona eskeniko dizue eta galdera bota bildur barik. Ze hau ez da direzio bakarrekoa baizik eta bidirezionala da. Zeliatuko naiz ematen Atletik Kluban ikuspegi desberdin bat, hona etortzen dira lehenengo taldeko mutila jolastera, desaman lehenengo taldeko neska jolaste dute, eta ez da bakarrik Atletik gune hori bakarrik, ez dira bakarrik lehenengo taldeko jokalariak, baizik eta asko gehiago da. Eta pixkat ikusiz, bideoz jarriz eta holan, ez dut ikuspegi aldatzia, zer dan kluba eta zer dan fundazioa. Gaurko gure artean naroak azalduko da, baina, nietako garrantzitsua da saltzea bai klub barruan, da Nerea Ortiz gure lehendakari hoia, ero ordea, parkatu, eta, eskertzen da hemen egotea, foro honetan, eta egia da, gauza guzti honetarako oso ekintzailea eta militantea esango nauke bai. Horri biltzen da, eta guretako euskera emakumak berdintasuna ingurumena garrantzitsua da, gero ikusiko dugun bezala, baina importantea da, hortik jarraitzea. Eli Ibarra, jokalari hoia, 15 urte egon zan gure lehenengo taldean, sortu zanetik, 2002-tik, Erika Vázquezek kendu dio aurten jokalari gehien jolastu dituen partiduak Anetixan, baina 5 liga ditu, Euskal Selekzioakin, Espainiako selekzioak militatua da, bere esperientzia usteot oso emankorra eta erreferentzia bezala eukiko duguna. Eta gero, Eider Arana, gure nesken bigarren taldeko kapitainetariko bat, eta bere perspektibak, bere ilusioak, ikuspegiak, zelan landu, ze perspektiba dukon be, iruditzen jaku oso interesantia, eta oso interesgarria, zuen adinean barruan dagoelako, eta guk usteu, esperientzia eta ilusioa elkarbanatzea garrantzitsua da. Eskerrik asko, zarela, ona. Aipatu duzuen oso interesantia iruditzen jata, ez? Gaur zure helburua dela beste ikuspegi bat ematea Atletik Klub eta Atletik Fundazioa kasu honetan, eta zergatik sortzen da Fundazioa Atletixan. Zein da bere, jatorrixa, zertan datza, zer ditzen da Fundazio batek eta Atletixanak kasu honetan. Igual bideo batez erakutsiko dizugu, eta urtetzen geha, eta a ber, ze urtetzen da hemen.
pixkat urdurin hau, igatzen da, ezta? Baina, bueno, hori mikrofono gabe izango dut. Pixat labur bildu zaudea, ez? Ez dira bakarrik futbol talde bat, baizik eta gea asko gehiago. Orduan, gauza guzti hau egiteko, elkarlan baten behar du Lezama, Samanez eta Ibaiganekin batu behar da. Eta guri zaletuak eta futbolak ematen diguna, buelta behar dio berriz gizarteari. Horretarako fundaziotik proiektu desberdin pilo bat egongo dira. Ikusi dugu. Hemen, adibidez zer karritu zaituzte atletik batek hemen lanitea, eta gustatu baten parte hartzea. Igorre pasako izue mikrua, Importante da. 3 gauza desberdin atara behar ditugu behintzat. Venga, danon arteko la... Bai. Izena esan,
Izena izan? Errepikatu duzu galdera. Galdera da, zer harritu zaituen bideo honetatik atletikek egiten dagoena zelaitik kanpora. Gauza bat. Ze ikusi dugu. Adibidez, Markel, kulturakin lan iten dugu? Bai, ezta? Hor agertu dira thinking futbola, agertu da letrak eta futbola. Orduan, adibidez, guk lan iten dugu kulturarekin. Eta justo aurreko hasian egon da Thinking Football Film Festivala, fundazioak antolatua, astelehenetik igandera, eta hor pasatu dira 11 film. Eta bat ere ez da Euskal Herrikoa, baizik eta jungia kanpora hartzen filmak eta ekarri ditugu, beren protagonistekin. Horrek daukon erantzunkizuna eta erresponsabilitatea oso handia da. Eta datu bezala, esango dizuet, The Times egunkarian agertu ginela hor lerro batzutan igandean. Hori da ia pentsazina, eta lortu gendun. Iten dugulako lan horrekin. Bat kultura, ez da? Nik adibidez badakit Lesaman badau ekipo bat baku bat ditzen dela, eta talde horretan jendea kanpokoa da, eta les facilitáis. Vale. Les damos y tal, o sea, que les he picado un par de veces. Epaia zea. Oso ondo. Berzat, beste ikuspegi bat, futboleko beste ikuspegi bat, oso ona. Eta horregatik badakit. Lehenengo eta bain Soriano Markel, bai. Beste bada arlo soziala. Zailtasuna duten pertsona guztiei emate hotza aukera edo saiatzen gea heltzen guztietara. Bada bakua da gizarra da, lehen atera da, bideoan atera den gizon bat, laguna bakubaren entrenatzailea da, eta gure osokoa da, eta Lucio ditzen dela. Lucio, mitiko Lucio, urte pilo bat aramatza gurekin lanian, eta zuek ikusten badezue Lucio pertsonalidadean evoluzioa ikusi ze pertsona bihurtu da. Eta gurekin egon da urtero lanian, sortu zanetik. Urte asko. Bai, eta oso garrantzitsua. Hori iten dugu, pertsonakin iten dugu lan. Pertsonan prozesuan barruan iten dugu lan. Horretarako arlo soziala erabiltzen dugu. Arlo sozialian gai desberdina lantzea ditugu. Dauko aterpe proiektua, non atadun Euskal Herriko Unibertsitateakin master edo esperto izateko umea eta nerabean prebentzioan. Askotan ez dira konturatzen, hori belantzen dugu. 18 urtetik bera. Iten dugu bakubakin lan, baina iten dugu jende pilo batekin lan. Gaitasunak desberdina dituzten pertsonekin, genuin taldea behartu da ospatzen. Iten dugu lan osakidetzakin, salud mental, eramaten dugu kirola eta futbola beren tokietara. Eta hor iten dugu beraiekin kirol saio bat. Eta osakidetzak esan digu, IMQ bai dauz, barruan dauz, proiektu biak daude, esan digute, kirola sartu dauenetik, hauren evoluzioa asko sobia izan dela. Iten dugu adizioa daukon jendeakin lan. Iten dugu jende helduak etxe bizitzarik ez daukon jende helduakin lan. Iten dugu zuen bezala, zuen adineko jendeakin, etorkinekin. Iten dugu lan. Walking football, 50 urtetik gora futbola honiez. Uste dugulako osasuna garrantzitsua dela zaintzia. Orduan emate hotzago espazioa. Bakubak lesaman jolasten dago. Zeinek dauko aukera lesaman jolasteko, ez da? Gauza guzti horiek iten du arlo sozialian. Ja bi arlo ikutu ditugu. Kultura eta arlo soziala, pertsona. Ze gehiago iten du, ze gehiago agertu da hor. Jose Angel Iribar eta Eli Ibarra zerekin zoazen, ze horrekin, Korrikarekin, bai. Korrikarekin iten dugu. Guretako
euskara gure balio handienetariko bada, gure ama hizkuntza da, eta erabiltzen dugu ez bakarrik ekintza berezietan baizik eta eramaten dugu haratago. Euskara plana dakau eta usteoz bide zuzen hartzen da biela. Ez da erresa, baina landuko. Egia da, eta esango dira zure orain bai, eta Nico Williams zen kasu hau, ez da, oso agotan dauena. Batetik Nico Williams dau selekzioakin, perspektiba sartu dago, bestalde batetik 20 urteko gazte bada, bere momentuko ilusioa futbolian jolastea da eta selekzioan jolastea, espainolan, erabakia da, eta galdera baten urduri jartzea, urduritasunan barri agertzea. Zein behar dugu? Lagundu. Ez barrein, lagundu. Horretarako gaude. Ez gauza galtzeko baizik eta gure gana ekartzeko. Eta hori da gure erronka. Oso importantea da. Eta babestu behar dugu. Guk babestu behar garen bezala euskararekiko. Oso garrantzitsua. Eta beste bat agertu da bai. Hau danon artean atara behar dugu. Oso importantea da. Ikutu dugu kultura eta letrak, ikutu ditugu pertsonak, arlo soziala, ikutu dugu euskara eta ba falta da. Nun bizigea? Ingurugiroa, ingurumena. Horre, agertu da bideoan jendia zuaitzak plantatzen edo sartzen, ez da? Eta hor, zeiten dugu, guk gure lehenengo taldeek, neskak eta mutilek zikintzen duten guztia planetan, hauren ibilbideekin, konpensatzen dugu, zelan da, zuaitzak landatuz. Eta hori da gure ekarpena. Eta hori proiektu hori oso importantea da. Eta zabaldu behar da. Atzerian, dano behar, gure esku dau planeta hau lurra duzenan zaindu. Eta guk kontzientzia hartu dugu hortan ere bai. Eta guretako garrantzitsua da horra heltzia. Proiektu mordo bat, Eta horretian zenbat pertsona, pertsonak fundazioan, eta gero duzun bezala, elkarlana ere bai oso garrantzitsua beste elkarte, enpresa, lantalde batzukin, ez? Zenbat, zer dimensio da hori gukidea bat itzeko? Fundazioan horrein 15 pertsona ari gira lanean, bakoitza bere esparru barruan, baina 15 pertsona, eta gero, adibidez, arlo sozialeko saioetara 70 goretzen gira, Gaztian, Orlango askokitara, eta horretarako gaude 6 pertsona lanean. Claro, azkenean, kirola, eta fundazio bat, futbol talde batetik datorrena, eta horren barruan ere pila bat rol ezberdin. Azkenean, kirol perfiletikan, zezure bai, futbolaritza izan zera. Beste bizitza baten bai. Orduan, karo, nola amaitzen dau pertsona batek bide bat hartuta eta gero ikutu eta amaitzen hainbeste gauza ikutzen batera. Bueno, nik hemen aitortuko eta beti aitortuko, ni oso suertuduna izan naizela, oso privilegiatua, oso pertsona ez da izeran aipatu niri atletikak eman zidan aukera futbolian jolasteko bere arrobian, gero nire ez nintzen heldu lehenengo mailara, bigarrena mailan genden Bilbao Athletic eta horra heldu nintzen, ez ninen heldu lehenengo mailara, igual nire arantza txiki hori izaleik ez, bai jolastuta kasamami zen, baina sarrian eta hori, eta gero nire bizitza futbolistikoa esan digun indotela bigarrena mailan, Eibar, Orroñez eta holakotan. Eta niretako importantea da niri futbolak eman didana, nik berriz bueltan zelan eman. Eta bakarrik eman eike lanakin eta jarrerakin. Eta niretako fundazioan lanitia da privilegiorik handiena. Ematen didalako esparrua, laniteko esparrua oso handia. Beste proiektutariko bada
areti lagunak. Gure artetizaliak gurekin erosten dutena sarrera kanpora juten dianean, behar dute babesa. Eta orduan, Asier García eta bio juten gea, babes hori ematera. Garrantzitsua dalako. Uste duelako babestua sentitu behar dela, eta hori. Eta baita, hemen, animazio gradakin egoten gea, ez da, bat egoten dan hemen bueltaka, hemen egoten gea, dana ondo urten deixen. Eta egia esan, privilegiatua sentitzen zentzu hortan. Bai, normala sinisten dizut. Doko beste bideo batzu daukot, Irakurtzen bali baduzu bat da... Bai. Nik hitz egitea baina asko hobeto da bideotara jutia. Adibidez, hau... Euskara funtsezkoa da, oinarrizkoa, zaharregia, txikiegia agian, baina euskara gure hizkuntza bizi-bizirik dagoen hizkuntza bat da. Txikirarekitako eskuak dira. Eta konturatu gaitezen, jau, euskarak irabazi duela partidua. Eskerrik asko! Partida horretik ahokatzen nahi da. Uste dut, zoretzaren museako nola erabiltzen museo bat erabiltzen duen neurtian, irabaztu. Partido musea, oso musea. Azkenean niretzat atletik euskara eta atletik batera egon da dira. Gizartearentzat eredu izatea euskararen erabileran, bultzadan eta aukeretan baita, ez? Ez dago euskara txarrik. Euskara txarrik ez dago. Euskara denak dira honak. Eta galdetzen dutenean zein da euskara politena. Euskara politena da ikasten ari den personarena. Ze hori da bizitza berria euskararentzat, hori da arnasa. Bueno, bi anekdota txiki. Jon Maiak egin zuen garena... Vemos como eres. Cosas del directo, esaten dena, ez da? Jon Maiak egin zuen garena letrak edo berak egin zituen, eta bestia berak sortua da. Eta bigarrena, Jose Angel Iribar, ez da hor agertzen da euskaran inguruan hitz egiten. Jose Angel Iribarrek dauko, niretako igual aukileiken anekdotari euskararekiko politena. Bera hor zelai herrian dagoenean da bere despedida, bere agurra futboletika. Eta orduan, Betesan San Mamés egiteko zelan da, bera agurtzeko. Eta gara hortan lortu zituen 11 milioi peseta. Jendea juntzan eta 11 milioi peseta lortu zituen hori, beretako. Eta berak erabili zituen lehenengo futbol hiztegia euskaraz ataratzeko. Horretarako erabili zuen. Osea que, badauko, eta berak esan da, hau bidea luzea da, klaro dala luzea, baina gurea da, bai, orduan indarko dut. Vale? Eta nadoa, ja, nik azkenengo bideoakin agurtzen zaituztet, eta banoa. Bai. Bai, nire denbora pasatu da, eta hor nabe. Baina nire guztio garrantzitsua dela hau belantzia. Play, ez da? Bezala ez doa, ez da? Vale, parkatu. Elige un lugar. Urduritasunaren gauzak. Un destino del que te sientas parte. Elige compañía. Personas que te importen, que te hagan bien, que te ayuden a convertirte en lo que quieres ser.
Organiza un viaje a ese lugar junto a esas personas y búscale un sentido. Algo que merezca la pena en un lugar especial junto a personas queridas. Hau da lekua, Urdaibaiko biosfera errestra, non Urgaia Fundazioak bertako espezies Undabasuko basoa berreskuratzen duen. Hau da gure taldea, axola zaigun jendea. Osakidetzako osasun mentaleko sareko pertsonak, Axis Fundazioko askatasunik gabeko pertsonak eta sortarazi elkartekoa. Horiekin entrenatzen dugu asteazkenetan eta ostegunetan. Hau da gure helburua. Klubak aurreko denboraldian sortutako CO2 isuria konpentsatzeko 2000 zuhaitzek mandatzen burutzen. Eta aurreko urteetan mandatutako kimuen ondoan egitea, basoa aniztasunean eta aberastasunean nola hasten den egiaztatzeko. Gure gizartea hastea nahi dugun bezala. Eta guzik garagu, atletiken balioak futbol zelaitik haratago ordezkatzen. Irabaztea bezain garrantzitsua baita, nola irabazten den. Eta guk, lekua, jendea eta zentzua aukeratu ditugu. Ez. Examena ditu, eskerrik asko jarriaren inbidabel, zakinean, hau aipatu duzun guztia ez, proiektu bat eta bestia. Idu izan ikusterakoan, azkenean, kontentuan ikusten dugu, bai. Sentimentu bada, sentimentu horretan dagoen tangibilizazio hori ekintza guztietan, eta hor, biltzen dagoen pertsona guztiak, ez? Bai, hori da, helburua. Ni hona etortzia eta zer dan fundazioa saltzia, esagero, atletika zer dan bere futbol arlotikan kanpora, oso zaila izango zen, baina ikusten badeu, nik uste dut oso irudi polita diala eta apur bat gu errepresentatzen gaituzte. Orduan, horra nahi nun heldu, ez? Ez dakit ondo heldu dan, ez dan heldu, baina bai emun perspektiba bat inguru hortan, edo horri buruz. Ondo, eskerrik asko bai Igor eta bai Amaia, lehenengo parte haula itxiko dugu, eta espero dugu ere bai, bintzat, aipatu da guztiakin, galdera asko goztu zuen, edo, makle hausartu da hor, bere hitzak ematera eta guzti hori, baina bintzat, kuriose hori piztu dizun, eta bera Amairan hain dituzua galdera gehiago dugu gota, Bota galderak, osea, bildur gabe. Hau da, espazioa, eta danon arteko lan bada, esan dugu bide zona dela, ez da bide bakarrekua, baizik eta danon artean egin bardo, eta guretako foro hauek oso garrantzitsua dira, zuen ikuspegia ikusteko eta ulertzeko, eta gero bion artean eraiteko. Kluba da, klub zabalik dau, kluba danondako dau zabalik, beraz danon arteko gauza bada. Ez da gu barruan egon arren da ikasleak kanpoan. Ikasleak eta gazteak ekarri lehizke 1000 ekarpen, 1000. Eta horren arira bideratzen gehagu. Hau dana sortu da horregatik. Beraz, nik aprobetxatuko nuke espazio hauek hortaz hitz egiteko. Ez dut zuen bidatuena, orduan, bate hori da. Venga, mikrofonoa bate pasako dira. Igual que está no sé, allí han dado igual ez da galera oso ona, baina nondik dator fundazioaren finanziazioa, nor finantziatzen du? Ze izena kasu parkatu, ez ditu izena? Oier. Oso galdera ona, Oier. Gu ditugu fundazioan bazkideak.
fundazioko bazkideak. Alde batetik hortik datoz. Eta beste batetik datoz enpresak. Enpresen bitartez. Guk proiektuak erakutsi eskaini eta beraiek esate dute parte hartu nahi duten edo ez. Eta parkatu, Joan Maiak esan du moduan ez dago euskara txarrik. Eta galdera txarrik ere ez dago. Bai, hortik hasiko gara. Galderak garrantzitsua dira, zure ikuspegia da. Finantzazio horri dator. Atletik zaleak diana fundaziokuak, bere horrekin, 4.000 ditugu, eta gero enpresak. Enpresak laguntzen digutena fundazioa aurrera egiten. Eta guk proiektuak eskaintzen eta esaren diogunean zuei bezala zertan egiten duen lanak atletikek eta bere fundazioak harrituta geratzen dira zenbat tokitara eta zer gauza egiten ditugu. Orduan garrantzitsua da. Eta galdera oso nobia, eskerrik asko. Badago besteren bat? Bueno, baitxuna danez ez, así que eskerrik asko Eder Animatziarren azkeneko ekarpena bitxera, eta hori, hauaz bai ez dut bizi hori ongoz, eta aurrera ekarko dugu zentzen Urtzi eta Judit, Atlanetikan, así que eskerrik asko. Bai. Zerbaitzeko se llama. Bai, hori da, erdiko botea. Oso, bueno, bigarren atalarik ingo diogu, ja, eta zira animatzen ere hau, eta bueno, hemen dakaguz bi kide, Atlonetik datozela. Zunatzen dizu Atlonek? Batek entzun daulen hau? Edo ezagun haitzen jako? Bueno, orduan galdera pila betenak ere, seguro. Perfecto. Vale, bueno, nire galdera hau bota ere bai, lehen azkean Igorrek eta baina kontau diguena, Atleti fundazio eta gizeo, igual entzuna, baina Atlon ez da entzuna, baina ez dakit parekatzen esaten, baina hainbeste gauza egiten dituzte, arlo ezberdin pila hartan, eta jende ezberdin pila batek parte hartzen. Hau ere bai kirolan bueltan, eta perfil asko. Orduan, uste eta hori oso interesanti izan dela zuentzako, eta nien izan kontatzera zertarako daudenak hemen. Orduan, lehenko Judit, kontegu zu pixkat, hemen ez jakintasun hau apurtzeko, zer da Atlon eta nundi zatozte? Bai, lehenko eta behin, esauna espada, gauzako betzeko asko dauko, ni komunikazioa duen moduan, eta apuntauta geratzen da. Atron da, Arrasaten sortutako enpresa, kooperatiba euskaldun bat, sortu zen oin dela 32 urte, badauko ibilbidea, eta sortu zauien 3 pertsonek, pixkat kirol mundua unietan sartzeko, bai? Ikuste zen hor zera gabezi bat, eta horretan hasi ziren 3 fundatzaile, ilusioz beteta, eta horretan hasi ziren. Eta gaur egun zera, 125 pertsonako enpresa bat, perfil, langile perfil handixea daukona, zuen moruko heziketa ziklotako jendia, kirol magisteritza, IBFak, fisioak, medikuak, erizainak, orduan da enpresa nahiko alderdi asko ikutzen dituenak. Hasieran kirolarekin bakarrik ezagutzen gintuzten, baina evoluzionau dago asko, berrikuntza asko inogolako, nahi nagoen pixkat sartu bai berrikuntzaren garrantzia mundu honetan, bestela berrikuntza kudeatuko ez baginu, Atlon hilda egongo zan oindala, bi urtekin ja itxinbiko duke, eta hoxe, eta ilusinua, ez? Danon ilusinua. Bueno, eskerrik asko lehen dut apena bitxiarren. Eta, entzun duzue, Osa, 3tik 125 ostera.
Betxo, hemen gaude ez dakiz bat etorri zeraten azkenean, baina hau esan ziguten 80 inguru, orduan, gehiago, Osea, hola eta enbikan gehiago. Imagina oso bat pertsonako kooperatiba balio horiekin. Así que, bueno, ya ezagutzeko moduko hasio zarrez. Hori pertsona barkatu, Vale. Eta nominak isa 300. Zegero monitore pila bat ditugu. Osa, lana zuendako badau. Onak izen bizare, baina. Así que lehenko apuntia bat lan sarean eta bi atlan. Vale, ondo. Eskerrik asko lehenko kulpei hau ematiaren, eta, bueno, aprobetxako dira urtzik ongetorri zubire bai, eta lehen kontatzen egozeratikan, apronek ukidaban askunde honetan eta ibili honetan hainbeste pertsona eta hainbeste gauza ezberdik berrikuntzatika sartze horretan, zubere egin gozazko ikutu dozuz. Orduan, hola, nun hasi zinen eta nun zaude hori, atlon barruan? Gauzak ikutu larre. Bueno, ni oindala 20 urte egon nintzen hor, zu ezazien lekuan. Nik, nire ikasketak hasi ziren Tafidetik. Tafidak Gikai Osueko ikasten zabitzien ziklo hori. Eta 20 urtekin hor ninguen, da egon nintzen pentsetan, zelako txapia egiten sartzen unei, lokartu binaz, eta holako gauzak, ez? Baina, bueno, aprobetxau, eta ondo entzun, ze emuten dau, Gikai bat, edo Tafid bat ikasi ostian, apur bat batxillargoko ikasketak bukatu ostian, ni fadazak baten, nire eliteranzko, kiroli eliteranzko ibilbide hortan, susten duten denpore unibertsitate ikasketekin hasteko eta aukeratu nauen Tafiden hastia, komendatu zuztielako bere erreztasunagatik eta gero bidia asko zabatzen dalako. Juditek esan dara moduan, zuek izen zeike hemendik aurrera, fisioterapeutak, erizainak, irakasliak, IBEFA behatara zeinkie, hau da, mundua asko zabatzen jatzen. Daukotzuen 2 urte bete, erakitzeko ze buruzuen izaiket hori kriston txoilua niretako, bai? Eta, bueno, nire ibilbidea zean izan zenatoren, boindala 20 urte, Tafid bukatzen dut, Bartzelonanzko bidea noia, fisioterapeuta ikasketak hasteko, eta nire kirol ibilbidea guztiz trunkausan, bertan bera geratu zen isa, eta joan buelta hori izan nintzen Euskal Herrira, irakasle ikasketak gauzatzera, batxillergoa bukatuta nauko, naiz eta egin interanzko ibilbide horre bakitzu denpora asko ketzen dagoela eta ikasketetan egunerokotasun erutia asko kostetan dela, batxillergoa ondo atara nauen, danai nauen, eta irakasle titulua atara ostian, baukin nauen zuertia, atronen lanian hasteko. Badoia, izenaz, psikomotriziako irakasle, lehen hezkuntzako irakasle, bigarren hezkuntzako irakasle, hoi momentuetan hau bizkarklinika baten teknikari lanak itxen. 3.000 ikasleko ikastola baten kirol arduraduna bebanaz, Eusko Jaurlaritzan kirol Euskadiko joko eskolarretako arduradunan laguntzaile bizenaz, 100 pertsona udalekutara erutxute Santiago Bidiainez bizikletan, eta bar. Orduan, enpresa honek emunduz, sortez, aukinot, esparru asko ikutzeko. Fisioterapeutekin itxen du lana, erizainak itxen du lana, asko ikasi dut. Orduan gauza da, ze ikasten dozun, eta gero zure lan ibilbide hortan zer ikasten dozun. Eta, nire ibilbidea ez dut gehiago egingo, baina momentu honetan hori jardun erdiz nau ikastolateko kirolar duen moduan, eta bizkar klinika baten, gentiai min hori kentzeko laguntzeko da nabala. Ondo, eskerrik asko, bota dizu galdera hau ikusteko ere bai, ez dela sartuta gauza bat. Bueno, igual bai, baina aukera asko galdean leku berdinean eta mobitzeko horretan. Eta seguru ere bai guzti egiten, hainbat anekdota bizitzatu zuzela. Aldi guztora bat kontatu? Bueno, bat, bestela egon xeak, baina... Bueno, Igorretan hilaguna gare. Igorre lehen egon gare eta futbol munduak erakarri gintzuen, beste gauza askok horrena sartuko tranquil, Igor. Ez dut kontako, holako anekdota bat bestotzuk kontako, baina behin anekdota gisa, joan nintzen Obradoiro ez da gizak imozen dut dauen. Santiago Compostelako plaza famatu hori, Santiago bidea itxen dozunean, deltzen zarenean, lageratzen zarenean, justo zauen bertako Galiziako telebista bat, eta gueltu ginen 82 pertsona bizikletan, eta justo zaitzen garabetan beste gauza bat, eta esan zuztien, zein zan ardura duna. 25 urte nauken orduan. Eta etorri ziren, eta inzuztien zuzeneko grabaketa bat telebistarako,
eta imagina, nik erderia eta nik gare lagunak, baina ez dut oso ondo menderatzen, orduan, anekdotariko bat hori zengo zen. Eta gero anekdota moduan izatotzuet, gure enpresan, kooperatiba naturonen, ze perfil aldaketa aukin joten urtietan zier, ez? Ez adiela beti enklaustau bihar, ni irakaslean naz, ni fisioterapeuta bakarri naz, nik nire inguruan, ikustu, fisioterapeutak ikasten dabitzela kirol berreko egokitze batera. Hau da, erakusten dabitz, pertsona minaragatik kirola itxiotzenak berriz kirol horta guetatia. Erizainekin be, lanain berri zendot, ikasi berri zendot, PCR probak itz, osea, tokaukat itxia, danetik. Orduan, geixen bat, aberastasun hori, zuek ondiokan daukotue, bizitzan aurretik, hogeta bat, 20 urte aukingo zuen suposatzeot, eta jakin zeikela gure zuena, gauza da, zeikasketa aukeratuko zuen, baina fisio, erizain, irakasle, ibefero izen arren, enpresa munduan eta lan asko dago. Gauzia da jarreria. Eta ze jarrera jartutza zuen lan horri. Eta ikasteko gogoa. Bona, punto ona. Horrego alderan hortik aninduan. Askotan hori usatzen dugulako, kurrikulua inbiarde, eta bera jarriko deten, ez dakiz zer, bat da bestia. Eta bera, bizten gira lan entrevista batera, edo lan proba batera, eta adibidez, atzonen esan dozue, kooperatiba euskaldun bazenate. Eta horren beste jende sartzen guztiak urtez urte, sartu dianak, atera dianak, ateratariko egon gohan, orduan, pixontzako galderia. Atzonen, ze modatako pertsonen bila zaudete edo biltzen zerate, edo zergatik sartzen da pertsona bat bai atzonen eta zergatik ez. Igual ez zuek ez zerate recursos humanos da lakoa, baina, bueno, lantalde bezala, zergatik anitxe jako ongieto hori jende batzuri, edo zergatik fiskat hortikan galderia. Gauza, zuk azkenian papel baten kurrikuluna entregetan duzu, ez? Eta zuk behar batzun arabera, kurrikulum minimo bat aukindiko da, ezin jau eroseinek edozein lanin. Bale, baina behin kurrikulera daukotzunean pertsonia emutejako garrantzia, hori klaru hauki. Eta recursos humanos ez dut atronen dano garela, ez? Ez da departamentu, dano gara recursos humanos. Eta nik uste gaur egun, pertsona baten aurrean jartzen zainean, ez da bil ikusten ze gaitasun dakotzun boligrafo batekin da papel batekin ordenagailu batekin, Gaur egun pertsonia daudenan aurretik, eta horrek balore asko esan ditu. Euskeria, ingurumena, gizarte laguntzia. Eta gaur egun asko ikusteko horrek. Hau da, pertsonia zelakua da. Hori kontutan hartu, zu pertsona langilea ona eta ikasteko gogoa balkotzu, kurrikulum minimoakin helduko zare heldu izaren lekura. Zu gurosun lekura helduko zare. Ez begiratu bakarrik ikasketei, ikesi, bai, baina beti gogoakin eta daukotzun aukera danak, zure aukera danak emonda. Beti pertsonia, nik uste recursos humanosen eta ja jentiak gehiago begiratzotzola zelako pertsonak dien kurrikuluna, baina kurrikuluna dena bero berandu da ukingo zu, baina pertsoniak ez badau jarrera ikeragusten lanerako ez dago alixo. Bai. Apuntentxo bat bakarrik. Azkenien, urtzik esan dagoen moduen ez, asko da jarrera. Eta atronen bai da balio bat autokudeak eta inork ez dotzu esaten zelan inbiozun lan bat. Ematen da hor gare zorioneko eta batzutan da oberako eta beste batzutan txarrerako zen momentu latzak pasetan die batzutan, ez? Esate dutzue, bueno, helburua da hau, zeukin nahi dozun moduen, ez? Eta, horretarako pertsona danok bestu balio. Eukibiozu gaitxasun asko eta ilusio asko zuk nahi dozun horrekiko, ez? Orduen, galdetzen zozunien zer perfila hori da. Da biena begira zer dutan sartu, zer dutan atera bulegotik edo lan lekutik, bai, batzutan bai, baina zure lan nahi duzu eta modu honien eta solidario izeten. Eta lankideekin, lankide izeten, ez? Eta hori harpa hutzen da, segiruan. Bueno, segiruan, batzutan kostetan. Eta askotan ere bai, segurnez, aipatu dituzuen balio hauek, kirolak ere ematen dizkigu, ez? Total. Kirolak egiten bat, bueno, diko gurekonan kokatzi igual, enpresa munduan kirola zelan daun baloratuta apur bat, ez? Zuek kokatzeko apur bat. Zuetako zenbatek itzen zuek kirola. Digo eskuan mesedez. Kirola, bai, kirola.
Gero esango zer dan kirola, hori beste eztabaida da, Ez dut derrigorrez talde baten egon biherrik, korrika joaten basari kirola itxia da, Mendira joatia kirola itxia da. Uzozuek eixenok altzago zuen, vale? Gaur egun enpresek, zorionez, Atlonen enpresak, hori igual judite lagundu dituz, baina gauzertuta Gipuzkoa, Araba, Bizkaia mailan enpresa potente askotan. Asko kopera, Espainia mailan bai, baina bueno, geixen bat, gure nukleo Euskal Herritxik azten da. Enpresak dabiz geruat importantzia gehiago muten pertsonen osasun nahi. Zezuk azkenian, lan mota ezberdinaz, ordenadore baten aurrean, piezak itxen, kotxian montetan, enpresa askotara sartzen gare. Hasieran begiratzen zuzko, baina, deporte en el taller, ez daube ulertzen. Akaro, zuk hartu kontutan, enpresa batek, ero kooperatiba batek, bere langilea osasuntzu bada, ondo sentitzen bada, lanera zoriontzu duela. Lan asko betu inbida, absentismo gutxia hau da, lanera gehiago joan bida, gustora joan bida. Eta zidieia enpresa munduan eta garrantzia asko duten. Aurro langilea gure itxua aktiboa, kirola itxen dagoen jentia gure daue, pertsona osasuntzuek zain itxen dienak, eta hor sartzen zari zuek. Zuek ikasketa horretara zaitzen diratzen, osasun mundurut zuen, ze poliki. Egokitzera, irakasle, lehen esan duten, hor danera, eta enpresetan garrantzia hundixen motegak. Eta zer esanik ez, gure gizartiak gerua eta zarra bada. Orduan eta bakitzue piramidea lehen holan zala, taiera bihurtzen gerua eta zarra bada. Eta hor bebai, lan aukera pilo batean godela. Esan datua, berriz errepikatzen dut. Ez da zer ikasten duzun, baizik eta ze gogo jartzen dutzasun ikasi eta lan horri. Bai, eskerrik asko, azkenean, ikuste esan duzun hortatikan, Atlonen lan hilduetakoa da enpresa osasungarriena, ez? Eta hortik hasi zen aipatzen zen hori. Eta, bale, 125 pertsona, 125 gehi guztiak Atlonen, lan hildo ezberdinak edukitze hortatikan, zein izan da oin arte, uste zen dutena hori Atlonen ezala ez da egongo, ez? Zeratu duzun bezala, azten zela kirola zentratzen, eta derrepente, eta hori lotuta, azten da adar pila bat sortzen. Hola, ez dakitzen nik ere, ez dakitzelako asko zuei buruz, baina lan hildo bat edo proiekturen bat esan duzuena, gehiago baletu dizuena, eta horrek zekintatzen da bat lanen edo, zein izan dike? Kontua da, Atlon jaiosala kirol moruen, ez? Eta gu arrasateko kooperatiba bat gare, eta esan zozku kirol moruen, ez? Enpresa kirola. Lehen kontautako ibilbide horretan, bilakatu gare pixkat, tiratzen dugu gehiago osasunera, ez? Ongizatera, ez? Pertsonaren bizikalitatea, ongizatea urtzilen kompetenta zegoen hori enpresetan, ez? Bat da, gaur egun zaintzen da orduen. Egisa da, niretako behintzat, oindala 10 urte, ez nauk esango, Bizkar klinikak eukiko genituen. Eta fisioterapeutak eukiko genituen. Gaur egun 10 fisioterapeuta dauko. Eta guretako zain gauza bat arrotza, ez? Ez gauen horrekin lan egiten. Eta, evoluzio horrek erundozku horretara. Baina importantia da bebai, berrikuntza lehen komentadotena. Gure gerentia da oso berritzailea eta visionarioa eta ez tozku izten geldik egoten. Orduen, orduen gaz denbora guztia zeingo. Orduen, bizigare puntu honetara asko berritasun hori landu dugulako. Eta zure galdera zehatzera, fisioak. Fisioterapeutak niko indala 10 urtez nitxun ikusten. Baina hori esan da, koitek 12 fisioterapeuta eta honeko lan jarraitzen badau, gehi aukiko die. Bastante gehiago. Bizkar klinika bat irudikatzea zaila da. Bizkar klinika bada, minutu baten esan da, Finlandiatik ekarten dugu teknologia bat, imaginau fitness gela bat, pesak itxeko fitness gela bat, baina makina honi daukina da software bat, pantalla batekin, eta guk ez du begiratzen hipertrofiak ero korpuz lirainak, baizik eta beti minbako pertsona gure eta osasuntzu da zen pertsonak. Hori zelan lortzen dugu, pertsona hori normalean min batekin dator gurean. Lana itxia asko eta askotan errepikakorra da nian, jarritxaga zenean, da pixu askokin da ditzenean,
bizkarrezurrak min hartzen dago. Orduan, etorten dien pertsona horren, neurtutzen ditugu ze egiteko gai dien, ze mugikortasun da, ze indar daukien, eta gero bakoitzai programa individuala, esatean moduan, menu paratoz izen beran bakoitzai behirien guten zau. Bakoitza bere angulua, bakoitzak bere pixuak, eta beti min barik, eta osasuna berreskuratzeko. Horrea zelortzen daue, berriz bere aktibidade mailara bueltatzia, eta gai die berriz lanera juteko, eta asko sobeto aguantetako. Eta sinistu, zoriontzu hori. Minak entzen danean, bastante zoriontzu hori. Baina oso abstraktu da, ikusi indiko zen zer dien, da bizkar klinika bat, Bideoak badaz, baina ez togarri behar. Hori kotiatzeko. Hori da, sartzeko. Ondo. Jo, interesantia, eta, esan duzuen guztiakin, eta hasiera mota dizu da galderia, ezagutzen duten atlon, gaine besta baltzau eskua. Eta bain kontadaren guztiakin, zein geratu da harritzuta edo esaten, ostras, bitxu? Inor, ez dizu atentzioa ditzu kontadabenak, ezin dizu niztu. Bueno, igual ez du kontau itxin duen dan. Ez du kontau. Bueno, esan dut, beste erantzun bat espero nabala. Vale. Bueno, bintzat, espero kontadaren horretan, lan munduan, egonaldian variable edo aukera ezberdinak beste perspektiba batetik ez, lehen fundazioan ikusi dugu, eta bain ongizatian baitzan adien kooperatiba baten hortan ikusiko zenutela, eta adibidez, aipatu duzun adibide hau, bizkar terapia horren edo bizkar klinika horren adibide hori, bai da oso algo tekniko bat ez, ez da oso ezaguna ere bai, orduan, eskerrik asko adibide horren jartzearen. Ez dakit, pixkat, asenta hori zeraten edo, galdera denbora bota bien izuen, no? Izaki bate galderarik handauka, zer jakin nahi daban, identifikauta sentidu aldan, edo aukeraren bat ikusi aldaban, hori da, bota. Bueno, mikrofonua, Igor, karriko mikrofonua mesedez. Bai, lehenengo zure izena esan mesedez. Eta nire galdera da, ia tenéis que ver con el club, con Atleti. Atletizakin? Bai. Ala da beste enpresa aparte bat. Ez, Atlonek ez dauko Atletizakin, hau da, ez dauko loturarik. Baina zabalik gaz, Udanek gazabalik. Ez, berez, Atlon kooperatiba da. Gipuzkoan arrasaten dauen herri bateko kooperatibare, eta Atletizakin ez dauko loturarik. Gaur, adibidez, loturien juzkuna, bai euskararik, elkartu gaitzuela, azken batian, lan hildo ero norantza berdinean goia zelako. Orduan hori, baina ez guk, ez dauku zer ikusirik. Eta adibidez zuekin kontaktatzeko zerak kontaktatu algoritmo zuekin. Gurekin kontaktau? Bai, claro. Aipatzen duzu fisioterapeuta, no sé qué. Ze izango zen zuen enpresa joan eta kurrikula eman eta proban jartza. Bai, ulertzen dut, zuk esatozuna zelan jarri zeiken harremanetan gurekin lan eitzeko. Hor, web horritxik ez dakotzu arazoi. Atlon, atxekin, .eus. Eta formulategi badokotzu. Formulategi badokotzu, esan eta tranquil. Bota kurrikuluna, galdera, erantzuten daudana. Hartu kontutan, ez da, galdera hona da, Hartu kontutan bioela, irakasleak, sorosliak, kiroldegi baten lan eitzen dauen pertsonanak, terrekiz, horri zuen ikasketekin ondo goia. Gero horretaz gain, gero ja maila altu dagoan, irakasleak, fisioterapeutak, irisainak, medikuak dio, mesedez, medikuak ezoten musu bai, etorteko, posik. Eta zuk hor kurrikuluna, ero biosune daukotun zalantzia, lasai, azkar erantzun batzuela. Ez gauz bakarrik arrasaten, gure enpresetan leku askotan gauz. Eta bizkar klinika bat zabaltzekotan egon ginen Bilbo, baina ondio tranquil, ez? Bai, baina, Bizkaixen gauzaz duitzen da. Bai. Adibidez, Bizkaiko zuhitzaile danei esportzu froga paseta batzeu. Adibidez. Adibidez gisa, Elorrixoko eta Lemoako kiroldegiak kudeatzen ditugu. Eskerrik asko.
Zuri. Ondo. Eskerrik asko dela horregatik, ze, bueno, igual hemen ere kolaborazioa sortuko hemendik aurrera, ez dakigu, lan kurrikuluma bialduko da, bueno. Así que, ondo, uste baina interes gehiago orduan piztu dago, hemen isili, baina, bada, beste galderarik, beste norbaitxek? Nik espada hori botagonak bat, Bota. Itzein dezue kirola, kooperatiba, berrikuntzan, ze hiru balio atratzen da guztu horretatik, seguretako be ikasteko, atletikuliotik garrantzitsua da gure fundazioako. Orduan, ze hiru ezaugarri garrantzitsu, kooperatiba, kirola, berrikuntza... Apur bat zuk esan duzuz, ez? Baina gure lema, izango neuke dela, bizitza osasuntzuen sustapena. Argi eta garbi. Osea, gure injar eta zentretan gare asko, pertsonak, sustapen bat ditxa, beregan zerbait sortzia, osasuntzu izetia, gure izetia. Bera konstiente izetia horrena. Eta horrek atzeti daukon lana eta daukozen ezaugarrizak anitza di, osea, ezinezkoa da danak esatia. Eta beti, zuek esan duzen median, euskeratik, eta beti be ingurumena eta gauz horre be zainduta. Baina gehien bat, bizimodu osasuntzuen sustapena da, argi eta garbi. Ze, nik bizkarkinika baten konturatu naz argi pertsonek osasuna, galdu indosunean osasuna eta berreskuratu osunean, hartzen da bien eta lortzen da bien zoriontasuna, horrek beteten zaitut lan profesional moduan horrek asko beteten da. Jentia ze zoriontzu bihurtzen dan, osasun hori berreskuratzen banean. Osasuntzu esazenean zoriontzu zara. Oso ondo, amaiera ona, nik uste galdera ona, eta ona itxera emateko kota duzuen guztiari, así que eskerrik asko bikote, segi hartuen itxesabizten guzti horrekin, eta hori, horrengo hori mango diogu txandia, así que igo gora bentzen. Mikrofona. Bueno, eki dugu lehenengo aurkezpenak, gero jardun dugu kirolan baitzan dauden lan ezberdinen puls jardun ibili gara, eta baina azkenik, hirugarren parte ontara gatoz, hirugarren eta azkenin atala izango dana, eta honek aurrekin, Eli eta Eider. Así que, bueno, ongi etorri hori, eta, bueno, plazera baizuekin partekatzea mai hau, bisa forulari eta ez edozein. Orduan, bueno, aurkezti dugu pizkat zuen burua lehenengoa eta gero bestia. Egun hon guztioi, eta eskerrik asko etortzeagatik. Bi Elibarra naz, Igorrek esan duan bezala, 15 urte egin ditut Atletiken jokatzen, Euskadiko selekzioan, Espainiako selekzioan ere, 413 partido jokatu izan ditut, eta 5 liga ditut. Privilegiatua sentitzen naiz, lehenengo urteak Atletiken 2002-2003 garren urtean sortu zen Atletikek, lehioa hartu zuen taldia, eta 4 fitxaje izan ginean etorri ginenak, 3 gipuzkoarrak eta bizkaitarrak, eta bizai izan ditudan urteak onak izan dira, ez? Baina, ikusi dezakegun orain ere futbola asko aldatu dela, Eiderrek kontatu dugu pixkat, bera nola ikusten duan, eta urte asko gelditzen zaiolako jolasteko eta bizitza hau eramateko. Ni pionera bat izan naiz, azkenean lehen futbolea etortzen zian bakarrik familia, lagunak, eta nik ere esango nuke sortea izan nuela San Mames berrian eta bestian jokatzia, eta ikusle askokin aurrean. Eta pizkat Gipuzkoarra naizela esan nahi dut, eta Atletikoa beti, así que privilegiatu bat hemen izatea ere. Oine fundazioan egiten dut lan, eta niretako bebai hori nire pertsonaldako
gauza oso polit bat polita. Eskerrik asko, Erik. Eta Erroma Bizkonte, esan da bere bai, bota dizu pizkator, urte asko dakasun da handiak horretikan, eta zure errealidadia, eta bueno, egun danori, nire iderra naiz. Igorrek den esan duen bezala bigarren taldeko jokalaria, eta ja urteen uste dute erratzen ez banaz dala nire 6. urtea. Eta Elik esan duen bezala bera izan da hasieratik egon den horietako bat, eta bera izan da pixka da guri bidea egin digutena eta gaur egun daukaguna lortu edo eman digutena. Eta ni ere zuen adinekoa naiz, 20 urte ditut eta ikasten nabil, fisioterapia. Eta Elik esan duen bezala, saiatuko naiz pixkat nire ikuspegia erakusten eta kirolak pixkat zer ematen digun eta nora bideratu dezakegun saltzen eta laguntzen alden neurrian. Ondo, eskerrik asko. Jakin dute bai, taldekide zeratela nola baiten, edo oso lotura ez da kasuela, eta nola da hori ez? Gonda urte, rekorrido luzia da pertsona zera, zu, ez dut esango itxasi zera, zira egin bat urte batzuk pasua zela, baina nola da, ez dakit, elkarrekin bi generazio, edo ezberdin elkarte hori, elkar ikusi, elkar landu, kirolan inguru horretan. Bai, bikoinen hau betaldian delegatu bezala, eta, ni beti handik eta beti gustatu zait igotzen zian, ni jolasten egonean, igotzen zian neskei laguntzea beti eta beti bere onduan izatea, eta nik uste dute beraiekin ere iten dudala, eta nire esperientzia eta nire bizizatako momentuak beraiei erakustea galdetzen baldin badiate, edo nik ikusten duten bezala nik azaltzea, nola egiten nuan, edo nola gustatuko litzaiake hori egitea, eta Eidarrek kapitain bat, ekipoko taldeko kapitaina da, eta berarekin ere gauzak komentatzen ditugu, taldea egoketo juteko. Nire kasuan, guretzat Eli beti izan da erreferente bat, eta oraindik, bezaman geunden oraindik futbola izenean, eta Eli ikusten genuen, leyenda edo erreferente moduan, eta gaur egun izatea delegatu moduan guretzat da sorte itzela, bidaietan eta Elik esaten duena misa, eta oso hurbilekoa da, oso ondo eramaten gara berarekin eta gozada da. Imaginatu da, bai. Eta nola pasatzen da, ez? Zuek betidanik izango zinaten futbol zaliak, imaginatu da txiki-txikitatik, eta ikastetxean edo aizialdizian kirol bat, beste bat, futbola, eta saletasun bat edo lagunen artean ondo pasatzeko gauza bat izatetik, ja profesional horretara edo ikustera, ostras, nau, aletiraz, nixe, bestera, nola da salto y transiziori, nola bizi izan zenuten edo zer rekorda da kasu horrena? Nik lehen esan doan bezala, Ibartarrataian hasi nintzen, eta Atletiket Leioa taldea hartu zuen, eta justo Leioak igo zabenian, urrengo egunean, Inigo deitu zuztan, eta hori izan zen eretako nitxikatik atletikoa izan naiz, eta beti geneukan gauza horrek, ez? Atletik zekan nesken taldia, eta ez dakite, bizi izatea horrek, atletiko kamiseta jastea, itzela izango zela. Eta, dei hori jaso nuenian, niretako izan zen amets bat, ez? Amets bat bizi izan dut, eta niretako izan da handiena. Nire kasuan Lauro ikastolan hasi nintzen jolasten, ikastolako taldean, mutiekin, infantiak arte, 12-13 urte nituen arte, eta gero pasatu nintzen bizkerre taldera dala Getxon, ezagutuko duzu igual norbaitek, Getxon dagoen taldea emakumezkoa, eta han eman nituen 2 urte.
Eta bueno, garai hartan oraindik zegoen bakarrik zeuden lehenengo taldea eta bigarren taldea. Eta bigarren taldera 15 urtekin bakarrik sartu alzinen. Eta orduan eman nituen bizkerren 2 urte eta gero ja momentu hartatik atletiken egon. Eta baina bat duzunagatik azu bider, kirolari izatiaz gain, fisioterapia ikasetak ikasten zaude, eta oso lotuta ere bai, kirolan mundu horretara, ez? Igual fiskalen horrek esatzen hortatik, jasotzen duzuna ere, emate hortara, ez? Eta ikusti azkenean, ongizate hori, atolen zan bezala, zaintza batik datorrela, ez? Imaginatzen dut ere, zure motivazioa fisioterapian hortik datorrela ere, edo? Bai, bueno, betidanik gustatu zait pizkat osasun arlotik joatea, baina egia da, bueno, ni kirolak ere baditu bere alde esainonak eta lesioak, bueno, izan ditut edo baditut 2 ebakuntza belaunetan, eta orduan egon nintzen 2 urtez jarraian jokatu gabe, eta orduan hor konturatzen zara benetan zelako garrantzia daukan fisioterapeuta on batek, eta gero bai fisioterapeutarekin batera doazen pila bat arlo edo bide. Eta orduan egia da ni baneukala argi fisioterapia nahi nuela ikasi, baina horrek pizkat indartu zuen nire erabakia. Ondo, bizitatik gero nola ematen, ez? Ze ondo. Eta zure kasuan, Eni, etxian jarraitzen duzu gara esan doik ez, kirolari profesionalizatiari gutzi harren, delegatu zaude, fundazioan zaude, da guzteri, eta nola lagundu dizu zuri kirolak gero lanian? Bueno, lehenega esan dugun bezala, ez, azkenian ematen digun baloriak oso garrantzitsua dira, ez? Dik orain adibidez fundazioan balore horrek erabiltzen ditut egunero, ikasi ditudan gauza guztiak, ez? Azkenian bebai bidaiatzea, jende askokin egotea, selezioak ikuten zenian neska askokin egotea, horrek eman didan, ez dakit, gauzak ikasituan gauza guztiak, relazionatzea, nik horrek erakusten diet, ez? Eta nik azkenean niri ikusten didaten bezala, atletiko jokalari bezala edo, esan duten lehen bezala, pertsona bezala laguntzea, entzutea, ez dakit, beraiekin egotea, nik uste dute niretako ere gauza polita eta bereientzako da gauza oso ona, bereientzako. Azkenean ere bai, ipatzen duzu nortatikan, talde baten zaudenean, kirol talde baten, rol ezberdin pila bat daude. Eta bakoitzan oso garrantzitsua da, eta hori bai, bertan jokara izatetik edo delegatu bezala edo apoio bezala, bakoitza bere papera dauka, eta azkenean bihurtzen da ere bai, aportazio ezberdin bat, ez? Orduan, horre zuen ikusiko zenuten, jokatu dozuenean, zuen klubetan, selekzioan, guzti hori, zenbat jende da hor ere. Berriro pertsona eta rol ezberdin guzti horietara, ez? Azkenean, dagoela fisioterapeutatikatik, zuri arrea itzen zuen pertsona, horre lanbide ezberdin pila bat ezagutuko zituzuen, aukera hori emango zituzuen, ez? Kirola. Bai, azkenean nirendako lezama adibidez, Ibaiganen edo Samamezen, niretako pertsona guztia diaz berdinak, eta zuk esan duzun bezala. Heltzen nahi zenean dagoan txapel gorria edo gero garbitzen dana bestuarioak, niretako denak dira berdinak. Eta horretarako nik uste dut ikusi dituan jende guztiak eta horiei bere balorea ematean nik uste oso garrantzitsua da eta fundazioan hori egiten dugu oso ondo. Eta beste galdera bat, zergatik galdetik? Niretzat ez da dudarik. Nire bete da nik txikitatik atleti izan da ikusi dudan talderik onena eta bakar. Nire kasuan, Gipuzkoarra izan da, nire aita atletikoa izan da beti eta etxian bizi izan dut, biak bizi izan dituz, nire anaia jokatu zaban errealian, baina, nik oso garbi neukan atletikoa nintzela eta ametzeko sorte izan dut.
betetzeko sorria. Ze ondo, ikotokoak. Oso ondo. Eta, bueno, entzuten zaudeten guztietatik, seguren hau gehiagoak, igual okerna, baina ere aleki zailak izango zeratela, edo? Eta ez hau? Vale. Aprobetxatzen edo zuen galderarika nitxeko aprobetxatuz zelako bi pertsa dakago hemen gainean? ¿Será más solucionar? Eider. Eider, si te llama el Barça, ¿vas? ¿O el Madrid? Te ofrecen un contratazo de 3 millones. ¿Vas? Gauzak baloratu behar dira. Baina, Ahí está. Nola da zure izena, barkatu? Jon. Vale, Eskerrik asko. Eskerrik asko. Galdera zer egin diozu. Bai, esan. Eider. Zuretzat da. Zelan da zure harremana? Joder, lo que son los estudios y el deporte daukazu denbora eta zelan ikasketak eta kirola denbora duzu dana egiteko, ala jaude apurada. Hombre, faltan badauka denbora, baina egia da kirolak erakusten dituen baloren artean badagoela niretzat, por ejemplo, disiplina eta pixka eta autokontrol hori ez. Eta txikitatik egon naiz bebai kirola eta ikasketak konpaginatzen. Eta orduan da txikitatik pixka bat hartzen dituzun ohiturak eta rutinak. Egia da ez dela erreza, baina nire ustez egin daiteke. Eta da pixka bat lehen urtsik eta Juditek esan duten bezala da jartzen diozun jarrera. Gogoa, Bai, nik esango nuke horretara beti, esan diet edo azkenian ikasten baldin baduzu eta denbora behar dozu, azkenian entrenatzen, egun asko ite dituzu, ordu asko zate dituzu. Baina ez baldin baduzu 2 urtetan ateratzen, ez dakiz daukurtza edo karrera, 3 urtetan aterako dozu. Edo denbora gehiago beharko dozu, baina biak egitea nik uste dut oso ona dela eta garrantzitsua. Eskerrik asko zuen galderengatik. Horrekin aprobetxatuz, aipatu dira ere bai, azkenan zailtasunak, ez? Bidian bizi izan dituzuenak edo bizi izan dituzuenak hori arte. Zer momentu izan da zuentzako lako gorrena edo zailena edo zaten dozuena, ostras, hau partekatu nahiko nuke besteren batek goera hau biziko balu, aurko bat emateko edo ikusteko normaltasun badala ere bai, eta ni momentu horren ikusten edo, pizkat alde zatarra, ez, zaten duguna. Aldo zuen partekatu bizipenen bat? Nik ikasten bukatu nuenean, bai izan nuen urte bat horrela, lanean hasi behar nintzen, baina atera zitzaidan lana ezin nuen konpaginatu kirolakin, entrenatzera juteko, gero selekzioan nengoen, eta selekzioa juteko aste bat kanpoan izaten nuen, orduan lan batzutan ez zizuten usten faltatzea, hilabetean aste bat, edo orduan bilatu izan behar nuen, lan bat, basekitela nola kirola egiten nabela, selekzioa juten naizela, eta baimena hori ematen zidatela. Orduan horretan, sortea izan dut, familian ere beti beren apoioa ere izan ditut, eta nik uste dut hori oso garrantzitsua dela. Nire kasuan, lehen esan dudan bezala, lesioak izan dira pixkat niretzat gogorrena. Azkenean batez ere, ezin duzu futbolera jokatu, dala zuri gehien gustatzen zaizuna ez, baina niri ere, niretzat eragin zuzena izan zuen bai ikasketetan eta nire egoera, nire osasunean, orokorrean, ez bakarrik fisikoan. Eta orduan dira momentuak txarto pasatzen dituzunak, baina laguntzarekin ateratzen zarela eta
badaudela ere momentu asko, pues, pizkat txarto pasatzen direnak, baina, bueno. Bate galderarik nahi dagoen puntu honi buruz? Bota, telefonoa. Bai. Ez da puntu honi buruz, eta egote pregunta bat lehenak ordenaz, eta Eider, zuk ere den komentazu, zuzena estuizetan, eta horretan fulera, ezta? Ontxe bertan, imitzen batzuek, esan zite ditzen, itxi bat eta bestea, zetik, bateaz bakar lotu, zein ere zuko zenukea. Ez dakit, pentsatu beharko nuke, ni garrantzia handia ematen diot ikasketei, ze gainera ikusi dudanez gauzak aldatu daitezkeela segundu baten, momentu baten egon zaitezke hemen eta gestu, golpe edo zen momentutan zerbait gertatu daiteke. Orduan niretzat ikasketak dira pizka bat garrantzitsuenak, baina egia da futbolak ematen dizuna dela pilo bat, niri behintzat pilo bat ematen dit. Eta orduan saiatuko nintzateke lehenik eta behin aldudan neurrian konpaginatzen. Igual ezin bada presentzialki, ez dakit, ikasketak igual beste modu baten egiten, edo, ez dakit, baina... Orduan, futbola bat zen zara, no? Ez dakit, bai, oraintxe bertan izango nuke baitez. Hori izango da. Nola gazun izan? Urko. Urko, eskerrik asko. Galdera zaila, eta nik uste galdera zaila ere bai, eta urratzen izan bezatera, emakume izate horretatik, ez? Askotan ere bai, realidade bat da, eta seguro oso arrobetikan, hobetzen saiatzen aitan gauza bat, aizeratena, eta horretarako lan mordua ditzen, jendoi mordu gatzetikan, baina gizartia da, eta nik uste, eta gizok esango duzu, baina emakume kirolari izate horretatikan, inseguridade asko igual ere bai horra saleratzen diana, ez da? Bai, nik aurretik esan dut, Eli dala pizkat, edo Elirekin jolasten zuten hasi izan zirela pizkat guri bidea egin zigutenak, eta gaur egun gauzak oso aldatuta daude eta hobekuntza asko egon dira, baina egia da gaur egun oraindik egoera den modukoa dela, eta erabakitzeko momentuan gauzak errealitatean jarri behar direla. Gauza bat da nahi duzun eta gustatuko litzaizukena, eta beste gauza bat da benetan noraino heldu zaitezke horrekin. Elizu, berak aipatu zaituzu, emakumeen mugimendu guzti horretan pionera bezala edo referente bezala. Nola bizitzen dozuzuk eta esportzu guzti horrek, lanketa guzti horrek, bizibilizazioa, nola izan da hori zuretzako? Bai, zuk esan duzuen bezala, lehenengo pausu bat, nire aurreko ere beste neskak eman dituzte, baina, ikusteak orain futbola asko aldatu dela, profesionaltasunaz, eta, diruaz irabazteaz, eta bestean behar gauza, azkenian nik gelditzen naiz bizi ditudan urteak bestia ere politak izan diala, ez? Azkenean denetarako izan behar dira batzuk leheno, eta gero bestiak disfrute edo... Baina, nik uste dut oraindik lan asko egin behar dira emakumezkoen futbolean, baina, poliki-polika gora doa. Eskerrik asko. Aletu dizu eta berez, ni neure eskolean hil nintzen, suerte egin abans, lehiziora eritzen nintzen juniorretan, eta horrela bai realidade oso gogorrak, ez dut esango oso gogorrak, oso sorte dunak eran, netezen uste bizi geran gizarte honetan, baina bai da txokeko momentu asko eta injustiziekin aurre ditzen duzula, eta nola keja baten eratu beharrean ez, nola ematen diozun buelta, eta baizu, itzen gaude historia, itzen gaude bilbide, itzen gaude bazen aurrera, ez, eta horra, nik uste terezuek daukazuela itzasko, protagonismo asko, eta indar asko, zentortan zorionak itzen nahi zelaten. Guztia, gatikan. Oso, ondo, eta, aipatu dizuet alde zaila, baina hemen kontaliako bazenduten momenturen bat, beti gogoratzen duzuena, edo oinarte futbolak, kirolak, aletixak, eman izan dizuena, zein izango zen hor bihotzean daukazuen momentu bat?
Bueno, nik lehen aipatu dut, ez? Nire lehenengo partidua jantzen nuenean Atletiko kamiseta, momentu horrek izan zuen amets bat lortzea. Eta nik horrekin geldituko nintzadak, baina, bueno, askoz gehiago dauz, ez? Partido asko, golak, baina horrekin geldituko nintzadak. Nik ez dauka telik bezain nahi karrera luzea ordan. Baina, bueno, nire gatuko nintzateke bidaiekin, selekzioko momentuekin, azkenean Elik esan duen bezala dela, pertsona pilo batekin egoteko aukera ematen dizuten momentuak, eta horrek, entrenamenduak, aldageletako momentuak, bidaiak, hotelak, horrek. Eskerrik asko. Batek, perfecta. Egunon, galdetu nahi dut. Futbol jokalaria aipatzeko, zenbat ordu bota duzue futbola, ala un día te llamo y dice, guau, que subido, no, del Atlético. Nire kasuan, nire aita egon da oso sartuta futbol munduan betidanik, orduan, ni konstiente naizenetik beti egon naiz futbol zelaietan, futbol baloi batekin hankatartean, eta orduan, ez dakit nola hasi zen egia esan, baina beti egon naiz futbol baloi batekin, ikastolan bebai patioan beti mutilekin, guztiekin egon naiz jolasten, eta balen esan dudan bezala, hasi nintzen ikastolako taldean jolasten, inolako espektatibari gabe. Baina, azken zara gero bai Atletikeko teknifikazioa joaten, torneo desberdinak, urte aspiko, adibidez, 12 urte aspiko selekziotara joaten, eta, momentu horretan ez zara deskonturatzen, ez? Baina, badoaz urteak pasatzen eta aurkitzen duzu zure burua, Atletiken adibidez. Eskerrik asko. Eskerrik asko zuri. Beste galderari itxean edo zuena, aprobetxabia amaierara izten ari gara, eta? Orain dago arazo bat selekzioan, niri gustatuko zitzailake, nire euskara da oso ona. Zure tu opinión, vamos. Ontxe hori da txarrena, ez? Azkenean gure bizibilitatea batzutan gauza hauek dela, ez? Baina, nik uste dut egia esan, beraiek eman duten gauzak, ez? Ez dutela selekzionari bota nahi, baina uste dutela behar dela aldaketa batzuk. Nik uste dut ez dela momentu honean, hilabete batzutan mundiala jokatu behar dabe, eta nik uste dut dagoela momentu txar batean. Baina, erraza da izatea kanpotik, baina nik uste dut hori landu behar dutela bulegoetan edo hitz egiten eta ez esaten ez dutela joan behar deialetara. Baina, hori nire iritzia da eta esan dudan bezala erraza da izatea kanpotik. Hor barruan egotea desberdina izango da. Eskerrik asko zure galdeagatik eta Igorrek izango zizunagatik uste dut, ez eskatu barkamenik euskeriagatik, beste behin ez, azkenean hemen ere sortuan inguru hau euskera sortu da, eta bizan jatzen bezala ez da euskera honik, ez da euskera txarrik, euskera da, eta gainera politzena esfortzu horitzen danean ikusten da hori dela, así que eskerrik asko initzio zuen galderegatikan, eta nik uste jaitxi eraman behar diogula gorko honi, eskerrik asko Eli eta Aide zuen testigatzen gatikan, eta... Argazki bat hemen, bideo bat dira, eta ganok argazki bat, eta gero herria jongo geha zelaira ikusteko zelaia pixkat, 5 minutuan igoko geha, eta bestia. Etxiko dira, eta bestia zelen parte honetan. Eta hori ditxera ofiziala emateko edo, beste behin hori,
Eskerrik asko etortzeagatikan, azken aktiboki ere parte hartu duzuelako, bai Euskarari Elkarteari antolaketagatik, Aleki Fundazioari, Israel guztixeri, Atlon, Eni, Eider, eta, bueno, azkenengo bideo bat jarriko dugu, ikusteko, ondoren argazki bat aterako dugu, Anabel Elkarrekin hemen, eta gero, bueno, bitaletan maratuko gara, lehenengo batzuk zelera jungo gara argazki ateratzera, eta gero beste batzuk, bale? Orduan, bueno, partez parte, lehenengo azkenengo bideoa ikusiko dugu, eta eskerrik asko guztioi. Horixe. Argazkia atatzen dugu, ez? Bai, pakatu. Taldea izango da, bale? Lehenengo mailakoak Baina, bueno, vale. Lehenengo mailakoak nirekin datoz, eta bigarrenak nire ekologia taldatuko dira.